Be, balorazio oso positiboa da. Sozialisten proiektua eta eskuin zentroaren ondoan. Dugu ezkertiara bertzalea girela Ipar Euskal Herrian hirugarren bide bat, eta urtez urte goiti doan emaitza batekin. Frantziako azken hauteskundeetan Euskal Herria Bai koalizioaren hautagai izan den Anita Lopepe Lartzaldarrarekin hitz egin dugu. Bozek Ipar Euskal Herrian utzi duten egoerari buruz. Agian kostaldean baziren bi figura anti-euskaldun ongi identifikatuak, eta horrek pentsatzen dut, abertzalek ikustean aukera bat bazela jende horiek baztertzeko, eta jende horiek ez gehiago kalte egiteko, bozkatu dutela sozialisten alde, hori argita garbi, eta konfigurazio berdina etzen barnek aldean, etzen olako nahi geriarik lazal kanpo ezartzeko. Nik uste dut Frantxoa Maitearen pertsonak ere, eta bere bilbideak, eta sortzen dituela abertzale hainbaten baitan olako ezintasun bat ari botoa emaiteko momentuan. Baina hortik eta erraitea gu eskuineko abertzalea girela ezpaitu gu bere alde bozkatu eta gu parekatzea Front Nazionalarekin, hor uste dut guziz jokoz kanpo dela eta jendea konturatzen dela horretaz. Bada oraindik indefinizioa handia frantsestatu mailan. Plangintzatua dela dezentralizazioaren hirugarren atala, deitzen duten hori, l'acte 3 de la dezentralizazioa. Eta Ipar Euskal Herriaren zat aldaketa instituzional bat etorri behar bada, kuadro horren baitan etorriko dela. Orain galdera handia da, ea alderdi sozialistak baduen nahikeria, erantzuteko hemen nagusitzen ari den galde bati, lurralde kolektibitate berezi baten eskaera. Alderdi sozialista gobernuan da Parisen, batzar nazionaletan gehiengoa dute, erregioan gehiengoa, departamentoan gehiengoa dute ere bai, beraz nahi badute egin, ez dute inoiz hain erresagoa izan egitea. Eta iritsi balin bagira inflexio puntu batetara iparaldearen instituzionalizazioaren gaian, da erri mobilizazioa izan delako, hastapen batean abertzalek ekartzen zuten aldarrikapen eta mobilizazio bat, eta pixkanaka, sektore, zabalagoetara tedatu dena. Erritarek zerbait eskatzen balin badute, Pariseri dagokio hori erantzutea, eta oftarako konstituzio aldatu behar bada, ba aldatu beharko da. Euskararen adibidea hor dugu, guk eskatzen dugu Euskararen ofizialtasuna, antikonstituzionala da ere bai. Bon, numait da, Pariseren arazoa da.